va por aquí, va por aquí. Sí tiene hambre. Alguien que te va a comer. ¿Pero qué pasa? El otro día aunque tiene hambre, el otro día aunque... Hau da, aurten jaiotako kumea. Saltatzen dira kabietatikan gutxi gora bera uztailan bukaeraldian eta abuztuaren hasieraldian. Eta gero, hegaldatzen dira eta nahiko berriak direnez, batzutan pixkana beraka joaten dira hautasuna daukaten bezala, ezta. Eta orduan gero egoten dira lau bat egun jana pixkat indartzen eta jaten gu daukagun zentro batean, eta gero askatu egiten dira, mendian. Eta zemalez pixa dezake, halako gazte batek? Helduak pixatzen dute gutxi gora bera 8 kilo, 7 tardi, 8 tardi, baina honek igual pixka bat flakua egongo da edo argala, eta agian dauzka 6 kilo, 6 tardi horrelako zerbait. Bueno, Atzelgoibarren ikusmina handia sortu zeban, ikusmina handia sortu zebala atzo hemen, ez dakik oso ohikoa eskako iruditzen, baina ez dakit normala da, halako gazti bat hemen kale... Elgoibarrea ez, porque normalian hauek jaio diren inguruetan, hau da, Izkorrin edo Aralarren edo Ernillon edo horrelako mendietan suertatzen dira horrelako gertaerak. Baina izan ziteke ere, egun batzuetan etorri dala honealdea eta azkenean Elgoibarren bukatu. Bizka gozea eta izan du deni. Herritarrei esan biako geniak, alakoren bat agertzen denean, zein da prozedimendua? 112, besterik ez. Larrialdi zerbitzutara deitu? Bai, listo. Zaiba dagoela eta alako tokitan eta besterik ez. Azken helburua ze izaten da beti askatzea esan digute? Beti askatzea, bai. Hegazti hau, espezie hau, abestua dago, beste zenbait hegazti eta animali bezala, eta azkenean pixka bat rekuperatzen direnean askatu egiten dira bere tokietan.